zariak izango dira. Arratsaldeon, Jaurlaritzak hilean 200 euroko laguntzak ematea proposatu ditu seme-alaba bakoitzeko 3 urte bete arte. 2023 urtean sartuko da indarrean neurria eta urtean 100.000 euro baino gutxiagoko errenta daukaten familia unitateek jaso ahal izango dute laguntza hori. Gai bakarra, eztabaida monografikoa markada batean indarren izango den demografia estrategiari buruzko norabidea, lehentasunak eta ekimen garrantzitsuak talde parlamentarioen artean eztabaidatu, partekatu eta zehazteari buruz. Proposamen egin duen taldearen txan. Ekimen berrien artean 4 proposamen nabarmentzen dira. Lehenengoa, 200 euroko laguntza zuzena hilean ardurapeko semea edo alaba bakoitzeko 3 urte bete arte. Bigarrena, gazteentzako ekintzailetza, prestakuntza edo etxe bizitza proiektuetarako epe luzeko mailegu subsidiatu edo interesik gabeko eta itzulketako programak prestatzea. Hirugarrena, doakotasuna bermatzea 0-2 urteko etapan aurreskolen partzuergoa indartuz. Laugarrena, arauetan, estrategietan, planetan edo inbertsio programetan ikuspegi demografikoa txertatzea. Txanda, EH Bildu taldearen ordezkariak dauka hitza bere ekimena aurkeztu eta aldezteko. Kortajaren Andere. Proposatu dugu besteak beste, seme-alaba bakoitzeko hileroko 150 euroko prestazio universal bat, seme-alabek gutxienez 18 urte izan bitartean jasoko litzatekena. Bide beretik 0-12 bitarteko aurrentzako garraioa eta botkitik doakotasuna ere planteatu dugu. 18-23 bitarteko gazteen artean oinarrizko errentaren proiektu pilotu bat ere proposatu dugu, emantzipazio adina aurreratzeko neurri gisa. Pertsonen zaintza duin eta unibertsalerako eskubidea bermatzeko eskuduntza berri bat sortzeko prozesua abian jartzea. Alokairuen prezioa mugatzea eta lan jardunaren murrizketa orokortzea lan eguneko eta 32 orduko lan astearen bitartez. Zurea da hitza. Zurea da hitza. Bestalde, ELA, Comisiones Obreras, LAB, USO, ESK eta CGT sindikatuek deituta lehen greba eguna dute gaurko Arabako metalgintza sektorean lan hitzarmen duin baten alde. Estilanao, Gasteiz. Arabako metala kaleratera da Gasteizen, deituta daude 3 greba egunetako lehenengoan, 20.000 langile inguru daude deituta, gaurko 24rako eta 26rako lanuzteetara. Goizean piketeak izan dira eta jarraipen zabala izaten ari dela diote sindikatuek. Arabako metalaren hitzarmen duin baten alde, ELA, Comisiones Obreras, LAB, USO, ESK eta CGT sindikatuek grebara deitu dituzte sektoreko 20.000 bat langileak. Aste honetan eta hurrengoan 3 greba egun izango dira maiatzaren 18an, 24an eta 26an negoziazioetan aurrera pausorik eman ezean. Arabako metalgintzaren sektoreko milaka langile greban daude gaur maiatzaren 18an 3 greba egunetako lehenengoan. Eguneko lehen ekintza informazio piketea izan da goizeko 5 eta 4 Mercedesen. Ondoren, manifestazio bateratua abiatu da 11:00 Bilbo plazatik. Manifestazio eta lanuzte egunen bidez, Araba osoko metaleko langileek bizi duten egoera salatu dute eta aurrerantzean lan hitzarmen duin bat lortzeko aldarrikapen eta borrokarekin jarraituko dutela gogoratu dute. Ikustea Araban 20.000 pertsona lan hitzarmenik gabe daudela, Gasteizko jendea eta Arabako jendea apoiatzea, eta enpresarioa zehozen mugitzea. Borroka da bidea, ez dago besterik egin behar. Borroka eta borroka irabazi arte.
Lab sindikatuaren arabera jarraipen zabala izaten ari da Araban. Ia erabatekoa besteak beste Elecnor, Detesa, Tubacés eta Inausa lantegietan. Mercedesen berriz 130 ari dira ekoizten. Hondikan gaude ikusten enpresetan nola joan den, baina esan dezakegu pozik gaudela, izan ere Mercedesen ibili gara, Mercedesen ekoizpenari mina egin diogu, eta hori gauza handia da, jende asko ibili gara piketetan, eta gero bai daude enpresa askotan jarraipen oso zabala izan dutela, eta itxi ditugu enpresa asko, eta argi izan nahi diogu patronalari da, berak ez badula jarrera aldatzen, guk berdin jarraituko dugula, beste bi egun ditugu aurretik, jarraituko dugu borrokatzen, eta patronalaren esku egongo da, beste bi egun egotea edo gehiago egotea. Hitzarmen kolektiboak berritzeko unea da hainbat enpresetan, baina asko eta asko blokeo egoeran daude. Eta horrek hainbat greba piztu ditu. Peio Igeregi, ELA sindikatuko negoziazio kolektiboko arduraduna. Zientifikoki neurtuta daukagu. Azkeneko 20 urteetan, 2020 urte izan da, hitzarmen kolektibo gehien eguneguta izan dituen urtea, eta hori izan da 2019 izan delako ere bai, azkeneko 20 urteetan greba gehien izan dituen urtea. Bata bestearekin erabalduta dago, guretzat inuzente alitzateke pentsatzea patronalak lan baldintzak berez hobetuko dituela borondate hutsarengatik. Patronalen egitekoa da irabaziak pilatzea eta gurea da aberastasuna banatzea, eta hori indar harreman kontu bada. Eta horregatik grebak ezinbestekoak izango dira lan baldintzak hobetzeko. ELAren ustez gainera Jaurlaritzak bere behin-behineko 4 langiletik 3 hala izaten jarraitzera behartuko ditu. Administrazio guztietan behin-behinekotasuna 8%ra jaitsi behar dela. Eta behin-behinekotasuna 8%ra jaitsi behar da, bermatzaileak izango diren egonkortze prozesuak abian jarraiz. Administrazio publikotan arazo larri batak edo enpleguarekin, ez? Behin-behinekotasun maila modu orokortu baten 140tik gorakoa da. 4.500 behin-behineko langile daude. Eta hauetatik 2.500 zortzi dute baino gehiagoko aintzinakotasuna dutenak dira. Egonkortze prozesuetara 2.500 lanpostu bideratzeko proposamena egin zaigu lakuatik. Eta hemen ere ondorioa argia eta kezkagarria da. Behin-behineko langileen 20% egonkortze aukeratik kanpo geratuko litzateke. Lurkide izeneko hitzarmena sinatu dute inguruko herritako 182 elkartek, Udane Arbeo. 80 metroko 430 elektrizitate dorre eraiki nahi dituzte Nafarroako Barasoain herritik honaino Gabiriaraino. Eta hemen ikusi dezakezuen itsasoko elektrizitate zentraleraino helduko da goitentzioko linea. Espainiako elektrizitate sareak eta forestaliak nork bere aldetik eraiki nahi dituzten goitentzioko linea proiektuak Orbaibar eta Goierri baiaren arteko eremu horretan elkartuko dira eta ekialdetik mendebaldera zeharkatuko dute Nafarroa Gipuzkoaraino. Horren aurka Lurkide izeneko hitzarmena sinatu dute inguruko herrietako 182 elkartek eta datorren maiatzearen 29rako manifestazioa deitu dute aurretik aipatutako Barasoain eta Gabiria herrien artean. Bertan, esan bezala, maiatzaren 29ean protesta egingo dute. Lurkide hitzarmenen sinatzaileek adierazi dute asumitu ezinezko burugabekeria dela goitentzioko linea hori eta elkarten arabera proiektu honek ez dio erantzuten elektrizitate hornidurari lotutako beharrei. Bestalde sinatzaileen arabera goitentzioko linea proiektuok mehatxu larriak dira bai ingurumenarentzat, bai inguruan biziren animalientzat edota gizakiontzat ere. Entzun dezagun jarraian Asier Agirre, Gabiriako baserritar kaltetuetako bat. Ingurune aldetio izugarrizko kaltea sortuko do, zatio menditan hainbat pista berri eraikiko ditue posteo eta iritsi ahal izateko, eta gero poste horik hainbat duen lekune, 100 metro karratuko esplanada bat prestatu behar due, eta gero 100ko makina zarra sartu batxue. Orduan, sortu batxuen pistake gutxinez 4 metro zabaleko izango die, eta pista berrik bintzet ezente sortu behar ditue. Gero basotane, pinurik eta pagok eta asko bota baritue, proiekton ikusten deunez, 3.000 eta piko edo beraiek esaten du, baina hori seguro gezurre dela, zati hasiera bat egiten du etorri eta markatzen ditue 4 edo 5, baina gero egiten hasten garaien botatzen ditu askoz gehiago. Eta esan beharra da, hau Aizkorri Aratz eta Aralar Parke Naturalan tartetio pasatzen dela,
Eta parke naturalak hainbeste landu eta aige egiten, eta momentu honetan bidana txikitu, hainbeste pago eta hainbeste botatzeko prest daude. Gero osasunen dare honek kalte nabarmena die, zati Europatik aholkatzen du bintzat kilovatio bakoitzeko metro bateko distantzio mardola, etxeta, o herrita, bizka gehiago, baina etxe baitzea. Eta hemen kasu askotan, zerainen badago baserri bat, 80 metrotak gehitzen dana, Mution 120 bai, hemen 200 azpiti badago Gabirine bakarren bat, esan behar dugu, Naparron beste herri baten 40 metrotara gelditzen dela. Osasun aldetio ere esaten duela ez daukela kalteik, zu momentu batean azpiti pasatzen mazea, baina bertan egoten mazea, egun guztin, hori kalteek nabarmenak eta nahiko demostrata dare. Eusko Jaurlaritzak 1,5 milioi euro bideratuko ditu toki garapeneko estrategiaren babespeko proiektuak finantzatzeko. Udane Arbeok xehetasunak emango ditu. Eusko Jaurlaritzak 2022 honetan 1,5 milioi euro bideratzea onetsi du itsas garapen elkartaren proiektuak finantzatzeko. Diru laguntza horien helburua da arrantza eremuen garapen jasangarrian aurrera egitea Europako itsas eta arrantza funtsen esparruan. Deialdiaren xede diren ildoak inbertsio produktiboetarako ala nola enpresak sortu eta garatzeko, naiz ez produktiboetarako eta enpleguak sortzera bideratutakoetarako izan daitezke eta eskabidei dagokionez pertsona fisikoek aurrez aurre edota modu elektronikoan egin dezakete aldiz. Pertsona juridikoek modu elektronikoan soilik aurkeztu ahalko dituzte eskabide horiek eta horretarako Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio publikoaren egoitza elektronikoan sartu beharko dira. Kontuan izan, aurkezteko epea hilabetekoa izango dela eta hori agindua indarrean jartzen den egunetik zenbatzen hasiko da. Jarraian entzun dezagun Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramailea aurreko ekitaldien inguruan. Igaz, 86 proiektu ezberdin finantziatu ziren helburu honekin eta besteak beste mikroalgen hazkundea, arrainketuen ekoizpena eta arraintza instalazioetan autokontsumorako eguzki plaken instalazioak sustatzea izan ziren. 2021 batean, 38 lanpostu sortu ziren programa honen bitartez, eta 38 horietatik 22 emakumezkoak izan ziren. Beste gai batzuei helduta berriz, Espainiako Kongresuak ikus-entzunezko lege berriaren eztabaidari ekingo dio bihar. Bada, eztabaidaren atarian, legeak bere egin behar dituen ardatz nagusiak proposatu dituzte hainbat euskal eragilek. Euskararen etorkizunean eragin handia izango duen ikus-entzunezkoen legeaz. Ari gara, azken hilabeteotan hainbat ekimen eta lanbide bideratu dira. Horri begira eta eztabaidari ekin aurretik, Euskararen eta ikus-entzunezkoen arloko zenbait eragilek Euskalgintzaren Kontseiluarekin batera, legeak bere gain hartu behar dituen ardatz nagusiak proposatu dituzte. Horien artean hizkuntza gutxitu bakoitzarentzako kuota zehatzak ezartzea eskatu dute, pantaiak euskarazek, topaguneak, ekimenek, tokikomek eta kontseiluak. Jarraia entzun dezagun, xehetasun gehiago. Onartu behar den lege horrek benetan gurea eta gure bezalako hizkuntzen presentzia duina bermatuko badu, beharrezkoa da lege horrek elementu batzuk jasotzea. Besteak beste, bai finantzazio kuotei dagokienez, bai emisio kuotei dagokienez, beharrezkoa da gure eta gure bezalako hizkuntzek kuota zehatz bat izatea. Kalkulatzen dugu, edo estratzen dugu, finantzazio dagokienez 8% izan beharko lukeela, emisioei dagokionez, 40 eurokorrean ez da gero, hizkuntza bakoitzaren kuota ere ezarri beharko den, bermatzeko berezko hizkuntza ofizial guztien presentzia izanen dela etorkizuneko ikus-entzunezkoetan. Horrez gain, streaming plataformetan geolokalizazio bitartez bertako edukiak nabarmendu daitezela, Euskal Herriaren kasuan, euskerazko edukiak nabarmendu daitezela geolokalizazioaren bitartez, edota momentura arte diru publikoz bikoiztuta edo azpidatzita izan diren eduki guztiak azpidatzi edo bikoizketa horiekin eskaini ditzatela derrigorrez. Estatuko telebista publikoari dagokionez, Klan TV aurrentzako kateak eduki guztiak euskerara bikoiztuta eskaini ditzala eta informatibo territorialak EAN eta Nafarroan euskeraz eskaini daitezela gutxienez. Eta legez urratsa eman du Madrilek.
Abortuaren legearen proiektua onartu dute Espainiako gobernuko ministroen kontseiluan. Hoy también aprobamos en el Consejo de Ministros y Ministras la nueva ley del aborto. Es una ley para la garantía de los derechos sexuales y reproductivos de las mujeres, que, como saben, son un medidor fundamental de la calidad democrática de un país. El derecho a decidir sobre nuestros propios cuerpos forma parte de nuestro derecho fundamental a la salud, pero además es la puerta de entrada al ejercicio de otros muchos derechos en la vida cotidiana de las mujeres, el derecho al trabajo, el derecho a la participación política, y, por tanto, estamos haciendo una ley para garantizar que las mujeres pueden vivir mejor y para garantizar que las mujeres pueden desarrollar sus proyectos de vida con total libertad y con plena garantía de sus derechos. Gauzak horrela, Bilboko kaleetan izan da 11ko lantaldea. Herritarrei onartu berri den zirriborroaz galdezka, ikus dezagun zer dioten bilbotarrek. Dira gauzak, zentzugabekoa da gauza hauen kontra egoteak. Zitza erdia ibili naiz horren alde, ez naiz atzera bueltatuko. Nire ustez txarragoa da ume bat izatea, orduan uste dut hobeto dagoela abortatzea gurasoen baimenik gabe ume bat izate baino. Nik uste eta aurrerapen garrantzitsu bat dela, bai uste eta 16 urtekin ja kontzientezala egiten duzun zure gorputzarekin, zure bizitzarekin, eta azkenean ume bat izateko nahiko gaztezea oraindik, eta uste eta aurrerapen nahiko garrantzitsua dela. Y creo que 16 años es todavía para mí una niña que yo creo que debe tener el consentimiento de sus padres. Bueno, nik uste dut gurasoak beti jakin beharko luketela zer gertatzen zaien bere umei, zeren laguntza handia dira beti, espero dut. Y todo me parece estupendo, hay que ir con los tiempos. Ustez oso ondo diruditzen da lege berri hau, ze gure decisión da, al final. También lo veo un poco peligroso. Bueno, ni ez nago ados, nire ustez, urte horrekin adostasun behar du gurasoengatik. Ondo iruditzen zait, eta ez dakit zergaitik beste pertsonek gizonak ez daukatenez hilekoa hori buruz opina behar dute. Hileko mingarri bat izatean nahiko gogorra den gauza bat da, eta bai baja bat eduki aldula hori pariatzeko edo. Entzuten dute, nire inguruan kostatuko da gehiago ze ezin dute ulertu. Gizonak izango balira kiko lukete baja eta 1000 bajas. Emakumeak aukera hori badaukate, kontratatzerako orduan, gehiago pentsatuko duzu. Nik uste dut abortoa eskubide bat dela, orduan doainik izan behar dela, eta horregatik ospitale publiko bat guztietan egon behar da aukera hori, uste dut. Azkenean uste dut hori eskubide bat dela eta guztion eskura egon behar dela, eta ezin da bakarrik leku zehatz batzuetan egon eta hiri batzuetan. Azkenean ospitale guztietan egon beharko den zerbait dela uste dut. Oso ondo, nire sasoian Londresera joan behar zen, orduan hemen izan behar da, etxean eta baimen guztiarekin. Erasoen aurrean, Trasmariboio autodefentza lelopean, 100 pertsona elkartu ziren atzo iluntzean, Bilboko Arriagan tokiaren parean. Bilboko E28 koordinakundeak egindako deialdiari erantzunez. Indarkeria bolada bat bizitzen ari gara, eta naizta komunikabideek zilegitasuna eta garrantzia kentzen saiatu edo morba likatzen, gure bizitzak garrantzitsuak dira. Erakunde, alderdi politiko, komunikabide, elkarte eta sindikatu guztiak sineratzen ditugu. Zerbait egin dugulako gure heriotzei garrantzia kentzen dietenen isiltasuna konplizea salatzen dugu.
sistema polizial edo judizialek bigarren mailako subjektu gisa tratatzen gaituztela seinalatzen dugu. Jasaten dugun gaiten erroa leporatuz. Herritar zintzoen arreta merezi ez dugulakoan. Sua cis-heteropatriarkatuari, udalaren arrazakeria eta apolofoiari sua. Erasorik ez, erantzunik gabe, ez dira pasako. Bilbon jarraituko dugu, baina bestelako gai helduz, AZ Aldezarreko etxebizitza taldeak elkarretaratzea egin du Bilboko epaitegien atarian. Bertan deklaratu behar zuten Bilboko Arrakalaguneko laukidek, baina horitatik bakarrak deklaratu behar izan du azkenean. Hizkuntzaren bueltakoei helduta berriz, Gazte Euskaltzaren sareak deituta, Euskara aurrera euskaren aldeko egitasmoa aurkeztu zuten apirilean, hainbat euskaltzale barkatu ezagunek Donostian. Maiatzaren 21erako manifestazioa deitua dute. Maialen Arteaga, Gazte Euskaltzaleen sareko kidea. Bai, Euskara aurrerak planteatzen duen xede nagusia da, nolabait herri bultzada bat emotea euskararen borrokan, ez? Lemak berak planteatzen duen moduan, aurrera pauso bat emotea, jauzi bat emotea, eta baldintza batzuk sortzea euskararen borrokak dekozen erronka berrientzako. Bai, momentu puntual batzutan, euskararen borrokak sortzen seguralako loraldi txiki bat, ez? Baina somatzen gendun, gero planteatzen ziren ekimen horiek ez zeukiela islada bat nolabait bultzada horretan. Orduan, gu ikusten gendun euskara dekozen erronka berrietarako behar zirela aurpegi barriak, forma berriak, hausnarketa barriak eta erantzun berriak. Eta guzti horretara bidean, uste dugu Euskara Aurrera ekimenak lortzen dugula pixkat planteatzen den erronka nagusi horretarako bultzada handi bat emotea. Euskaraz lasai aritzeko guneak sortzeko deia egin diete era guztietako entitateei Euskaraldiaren antolatzaileek, aurtengo udazkenean egingo den ekimenaren 3. edizioan. Goia Txurkijo ekimenaren koordinatzailea. Guretzat, norbanakoetzat bezala Euskararentzat ere urte zailak izan direla azken bi hauek. Eta hasteko nondik gatozen gogora ekarri nahiko nuke, uste dut beharrezkoa dela gogoratzea aurreko korrika etzela egiterik izan, eta 2020ko Euskaraldia egin genuela, pandemia gainera, baldintza berezi eta zailetan, eta esango nuke Euskaraldiaren 2. edizio horren lorpenik garrantzitsuena hori bera izan zala, ariketa bera egitea horrelako baldintzetan. Bestalde, iruzurrezko alokairu kontratuak salatzeko ekintza egin du Aldak, alokatzaileen eta auzo herrikoen herritarren defentsarako elkarteak, bada behin-behineko kanpina montatu dute Baionako subprefetura ondoan.
Maizter asko udan etxerik gabe bizitzera behartuak direla ohartarazi dute. Zailtasunak dituzten gero eta alokatzaile gehiagoren deiak jasotzen dituela eta aldak egunero alokatze kontratu iruzurtien praktika masibo bat ikusten du. Mota guzietakoak daude. Ikasleen kontratuak langileei jarriak. Mugikortasuneko kontratu faltsuak. Eta jabeak edo agentziak behartzen ditu joitea haien etxetik maiatza ondarean edo ekain ondarean, baina hori guziz legez kanpo da eta gaur egun egoera hori salatzen dugu akanpalaiku bat muntatuz hemen subprefeturaren aintzinean, erakusteko zinez jendia kajitan dela eta behar dela akanpatzera joan, edo autoan bizi edo lagun batzen etxen. Eta gutun hori pausatuz, itzordu bat eskatzen diogu departamentuko prefetari egoera horren aurkezteko eta gali egiteko estaduak neurriak hartzea horren geldiarazteko. Bestelakoan, Bernat Etxepare lizeoaren handitze lanak ordaintzeko joan den abenduan Euskal Herri osoan hartzen duen maparen kanpainiak badu bideoklipa. Sakonki maite dut ene herria. Euskal Herri berria, mapan marrazten dut, herri zar bat gaur Euskal Herri berria. Mapa bat baino gehiago da gure nortasunaren irudia, euskara zeharkatzen dugun hizkuntzaren zubia, mapan gu gara Euskal Herria. Ikasi egitasmoak eta Euskal Herriko Unibertsitateak udako topaketa pedagogikoen aurkezpena egin zuten atzo. Elkarlanean 31 ikastaro antolatu dituzte. 22. udako topaketa pedagogikoen berri ematera gatoz gaur EHUra. 31 ikastaro hauetan anitzak izango dira gaiak, artea, Montessori pedagogia, pedagogia sistemikoa, gogoetarako, zaintzarako ikastaroak izango dira, sorrera irakasle ezberdinen beharretatik eta Euskal Herri osoan zehar aurrezkuntzan eman den eraldaketa horri jarraipen moduan ikusten dugu. Elkarlanetik sortutako udako topaketak dira eta elkarlan horretan ikastaro bat antolatu dugu. Lehen hezkuntza eraldatzen izenekoa. Azkenik matrikulaziorako maiatzaren 7 irekia da izen emateko aukera, eta ikasiko weborrian dugu izen emateko aukera hori, ekainaren 15 arte, 3 bikoitza ikasi.eus helbidean. Eta albistegirekin bukatu baino lehen beste kontu bat, kolpez kolpe saioak 100. programa du gaurkoa eta espatuko dute noski. Gogoratu hitzordua gaueko 10:30 duzuela pantailan aurrean. Neskak gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibataza eman duela sare sozialetan. A ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke.
Ikusten, hemen dago, kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Besterik ez gure aldetik guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan.